Amabi besarkada jaso beharko genituzke egunean ongi sentitzeko. Ez baikaude bakarrik besarkada bat jasotzean. Besarkada horren indarrak gure gorputza zeharkatzen du moldeatuz, geldi ezina bilakatuz. Eta horrela, babesturik gaude zaintzen gaituztenean. Denok nahi dugu ongi biziko garen Nafarroa eta posiblea da. Elkarrekin gehiago eta hobeto eginen dugu. Gertarazten ditugun ekintzek bizitza eralda dezaketelako. Bozkatu Euskal Herria Bildu.